Grabatzen ari garen unean gaueko 8 izateko 7 minutu falta diren honetan, urte berrion kirolunea YouTubeko kanal honetako ikusentzule guztioi eta urteari hasiera emateko, gaur binakako B-serie txapelketako 7. jardunaldiko 4. eta azken norgehiagokan, Bakaikoak eta Morga Etxebarriak Egiguren eta Aldaberen aurka jokatu duten norgehiagokaren analisi egingo dugu. Gogoratuko dugu, gaurkoan 2 ordezko izan ditugula Eibarko astelenan urtero legez urte berri egunez egiten den jaialdiko lehen norgehiagokan alde batetik. Bakaikoak jokatu du oraindik ere osatzeke dagoen eta denbora pixka bat osatzeko emango dion Unai Alberdiren ordez, eta Joseba Aldabe izan da azken orduko aldaketa, izan ere Arkaitz Eskuzak badu arazoren bat edo eta ondorioz gaur ez du Eibarko astelena egoterik izan Laudioko atzelariak. Pronostikoak bete egin dira eta garaipena Egiguren eta Aldaberentzat izan da 22 eta 21 emaitzarekin. Egia esan partida oso nahasia joan da, azken egunetan ere norgehiagoka nahasi asko ikusten ari gara, baina gaurkoa haren nahasiagoa izan da. Gogoratuko dugu aurreko jardunaldian batetik Bakaikoak jokatu zuela Morga Etxebarriarekin ere, eta kasu honetan 22 eta 14 irabazi zietela Dario eta Arbizuri, aldiz Egigurenek eta Eskuzak, bikote titularrak, galdu egin zuten Larrazabal eta Eskirozen aurka 22 eta 20ko emaitzarekin, baina hala ere hortxe lehen 2 postuetan hortxe zeuden biak alabiak. Gaurkoa ordea oso bestelako norgehiagoka izan da. Hasiera-hasieratikan Bakaikoa eta Morga Etxebarria nagusi hasi dira, Eiguren eta Aldabe lotuta, ezinean bezala ikusi ditugu, eta hori Eigurenen aldetik behintzat aurtengo txapelketa honetan ez da ohikoa izan, hasiera-hasieratikan oso galtzaile astea edo. Egia da, lehengo astean egokitu zitzaiena gaur aurkara joan zaiela, hau da lehengo astean, edo lehengo astean ez, ostiralean bertan izan baitzen norgehiagoka, Larrazabal eta Eskirozen aurka eurak joan ziren aurretik denbora gehiagoz, baina azkenerako galdu egin zuten, eta gaurkoan aldiz eura joan dira partida osoan atzetik, eta azkenerako irabazi egin dute. Leheneten aldira 12 eta 5ko emaitzarekin iritsi dira, eta alde batetik Bakaikoa oso ongi ikusi dugu, erakustaldi handia ematen, egia esan hau Joanes Bakaikoarengan ez gara pilotari hau gaur deskubritzen ari ez, baina egia da gaurkoan ere beste erakustaldi bat eman duela hasiera horretan, eta benetan ikusgarria izan da, eta bestaldetik berriz Morga Etxebarria oso zuzen, jada esan genezake eduki zituen eskuetako arazo horiek eta ahaztuta dauzkala Amorebi eta Etxanoko atzelariak gaur egunean, eta hasiera horretan Aldaberi batetik bizkarra erakusten eta Egiguren asko behartzen eta batez ere pilota errazak edo errematerakoak kentzen. Gerora ordea pixkanaka tantoak apurka egiten hasi dira Egiguren eta Aldabe, eta nik uste horrek batetik Egiguren eta Aldaberi motivazioa edo irabazteko aukera horiek eman dizkietela, eurek ikusten zutela norgehiagoka irabazi zezaketela, eta beste alde batetik berriz Bakaikoa eta Morga Etxebarria urduriago ipini dituela. Hala eta guztiz ere 18 eta 12 iritsi dira bigarren etenaldira, eta hor, bai tanto onak egin dituzte, baina Egigurenek eta Aldabek oraindik ere galtzaile jarraitzen zuten, baina gero tantoak egiten jarraitu dute, eta azkenerako 21 eta 16 ipini dira Bakaikoa eta Morga Etxebarria aurretik, baina gero Morga Etxebarriak 2 pilotak garbi galdu ditu, eta hortikan aurrera da azkenerako 22 eta 21 irabazi dute. Hor gakoa Morga Etxebarriaren egon da, batez ere laurak zeuden oso erasanak, norgehiagoka oso gogorra jokatu baitute, eta gainera Egiguren eta Eskuza
bikote titularrari aurtengo txapelketa honetan alakoak asko egokitzen ari zaizkie, baina hor amaiera hori oso horra izan da eta gehien Morga Etxebarriak sufritu du aldabe azken zati horretan egoki ikusi dugu, pilotak jaitsiz, Bakaikoak hor defenditzen zuen, baina gero Egigureni ere nahiko eskura etortzen zitzaion pilota eta amaitzen azken zati horretan eta behartzen zati horretan oso finaritu da Azpeitiarra, eta azkenerako esan bezala 22 eta 21 amaitu da, eta honen bestez Egiguren eta Eskuza 7-6 irabazita lider ipini dira, sailkapenean lider, aldiz Alberdi bigarrenak eta Morga Etxebarriak 7-1 irabazita sailkapenaren zuloan 7. postuan jarraituko dute 6. 2 puntura. Hauxe beraz, norgehiagoka honen inguruan esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzu, bitartean ongi izan, agur.